Lan egin arren, hilabete bukaerara ez iristea jada ez da arraroago Euskal Herrian. Lan eta bizi baldintza gero eta kaskarragoak ditugu, eta horixe berak baieztatzen du eta 5. ikusmiran txostenak. 6 ondorio nagusi atera ditugu azterketa honetan. Bat, 4 langiletik batek 1.600 euro baino gutxiago kobratzen du, eta 25 eta 34 urte arteko 2 herritarretik batek ez du diru sarrera nahikorik bizitza duina garatzeko. 2. Sortzen den aberastasuna ez da modu orekatuan banatzen. Barne produktu gordina hazten bada ere, soldaten pisua gero eta baxuagoa da. Langileriak sortzen duen aberastasuna hauekin banatu ordez, kapitala eta patronalaren esku gelditzen da. 3. Enpleguaren kantitatea baino kalitatea da kezkagarriena. Langabezia jaisten bada ere, enplegua gero eta prekarioagoa da. Egoera eta baldintzari dagokionez, eta beti bezala kaltetuenak gazteak, emakumeak eta migranteak dira. 4. Pobretzan egoteko arriskuak gora egin du. 2005an herritarrek 40%ak zailtasunak zituen hilabete bukaerara iristeko. 5. Oinarrizko elementuak dira gehien garestitu direnak. Elikagaiak 60% eta etxebizitza 11%. Soldataen erdia bideratzen da oinarrizko elementuak ordaintzera. 6. Zerbitzu publikoak eta eskubide unibertsalak kolokan daude. Privatizazio prozesuek zerbitzu publikoen kalitatea ahultzen dute. Gure eskubideak mehatxatuz. Adibidez, osasun publikoko atzerapenak eta zaintza lanen feminizazio eta razializazioa. Prekarietatea ez da naturala, ez da sahiestezina. Honen aurrean antolakuntza eta borroka. Informazio gehiago iparregoa.eusen.